Hemen bildu gara, San Valentin Berriotxoakoa kalean, Berriotxoak gizarte bazterketan aurkako eta gizarte eskubideen aldeko plataforma, gure 30. urte horren aspatzeko. Eta hemen saiatzen ari gara pixkat azaltzen nola izan zen Berriotxoaken historia, nola hasi zen lokal honetan egin zen kaleratzea dela eta hemen kolektibo sozial eta pertsonak lan egiten zuten eta bere ekintzak aurrera eramaten zituzten eta 1982an, abuztu batean, Carlos Pera zen zinegotzia alkatearen agindua eman zuen eta kolektibo hauek kaleratu zituen. Eta hori dela eta kolektibo hauek bere espazioa biltzeko edo beste lokal bat okupatu zuten Apukon, 1984an. Eta kaleratze hori dela eta Berriotxoak gaur ezagutzen dugun moduan jaiotzen da. Berriotxoak bada plataforma bat gizarte eskubideen alde egiten duena, halako pobrezia, murrizketa eta arazo hauek salatzen dituena publikoki eta ekintzak egiten dituena hau salatzeko, eta ere etxebizitza duinaren eskubide baten alde borrokatzen duena. Badauka bulego alternatibo bat informazio emateko familiei pobrezia eta etxebizitza problematika daukaten familiei azaltzeko egin dezaketen eginez San Antonio kalean, hemen ere Barakaldon, eta hori dela eta egiten dugu hemen elkarretaratzea.